gaur Eskori Atzaraino etorri gara, LUMM denda tailerrera. Bertako Lourdes Martinezek ireki berri dau hemen tailerra, eta gu zer daukon ezagutzera etorri gara. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, hemen joskintza tailerra, korseterixia, pixkat ez dakitzenantzat ze ikusi leike hemen. Bueno, esan dozu moruen, printzipioz tailerra da, eta da tailer bat apur bat dauena bideratuta kortsegintzara eta aparte eskontza mundura gehixen be, bai nobixak, invitadak, madrinak eta lakuak, ez? Berez, printzipioz, ideia da betipe soinukoak diseinatzia, hasiera batetik. Osa, nik bai daukete muestraixo bat, bai dauket niri guztetan jaten erropak apur bat jendeak ikusteko ze gauza guztetan jaten, eta orduen, baina gehixen beda hori, pertsona bat etortzen da, eta hasiera batetik bere gustuen arabera, eta daukon ideian arabera, bere gorputzan arabera, hori, itxajako diseinu bat, eta telak aukeratzen gau, eta da apur bat, tailerra, eta prozeso dana hasieratik, soineko bat egin arte, prozeso dana. Jenti etortzen dana ona, gauza espezifikuak eskatzera, o itxeko gogoakin, ez da? Igual da gehixen be, denda normal baten ero, ez tozun topetan zeo hori eitzeko aukera bat, ez? Eta aukeratzeko zuk, badana, diseinotik, telak, detaileak, eta apur bat, nire guztetan jatena bai esatia da, tailer batera zatozen nien soineko bat itxen, politxa da prozeso dana, bizitxia, ez? Eta nobixa batei gainera, hori, boda berezi bat daukon norbaitxei, eta gure dauela holan soineko berezi bat eta erutia, niri prozeso guzti hori petzeta jadala superpolitxa, eta jendiai esperientziaz guzteta jako pilo bat, ez? Korsien mundua gainera igual, entzuten gauenien igual, sinema torte jaku burura, pasarelak, herriko jentiak erabiltzen dau? Bueno, berez, nik betik esaten dut berdina, egunerokotasun baten, ni neube ez dut ikusten korse bat, ez? Osa, lehen hau, eruten ziren, derrigorrez zan gainera, eta nik hori ez dut ikusten. Baina hori, bai da egisa, momentu espezialetarako, gero eta gehiago ikusten dela jendiai gauza bat dala guzteta jakiena, ez? Eta dentro deke ez dala larrai ezautzen, gero eta gehiago ezagutzen da. Orduan, nire bepentzeta jaten eskoriatza baten, jartzialako gauza bat, apurtxo bat espeziala bai, izen leikela punto bat, ez? Eta berez hau da, nik dauket hartuta base moruan, nire tailerra, baina gero, irixetara bai murutenaz, eta baina parte, esate dut, kortzo bat jartzeko, bai da egisa, nik uste dut momentu berezi bat bai suertau bidala, ez? Baina egunerakotasun baten, ez? Baina momentu berezi asko dauz, bai bizitzan orduan, hortarako. Korsien mundua gainera, merkia azte izango? Bueno, niretzako hori da apur bat relatibo, ze azkenien, presioa igotzen dagoena ero ez da, niretzako da daroien lana, ez? Tizautza lan hori. Karo, hartu bida kontutan niretzako ez dakitzela esan, ez? Nik betik esaten dut, que son pequeñas joyas niretzako. Eta azkenien da hori, ze lan pilo bat daukie, eta materiala bebai, eta azkenien hori da prozeso bat dala luzia bebai. Pentso biozu, korse bat egokitu bidala kompletamente gorputz bateri, ez? Orduen, patroiak eta gero inbidien neurketak eta horre gauza danak, euren denboria da horoie, eta azkenien, da gauza bat gero niretako, dela gordetzeko moruen bizitza guztirako.
igual beste leku batzutara baldin bazoi ezero, azkenien korsiak gero dauz, ez dakezela esan, baina denda askotan dauz, eta dauz korsiak balixotzuenak 20 euro, eta dauz korsiak balixotzuenak, ez dakit, bosteun, 600, 700, ez? Baina ona datorren jendeak bai apresetan dauz, ze dakinik zelan itxondoten lan, dakixie azkenien hori badala lan bat, prozesu bat, hasieratik bukaeraraino itxendala mimuakin, itxendala bakoitzan gustora, eta orduan jendia guztetan jako. Osea, sartzea, ez da, nire probadorien sartzia, ez da sartzia edozein den da bateko probadorera moruen, ez? Soia zela zure kabuz, eta orduen hori, da esperientzia bat. Niretzako importantia da jendeak jakin deixela hori, dela azkenien esperientzia bat, bai. Osasunakin lotuta bai, arazo bat behizeleike, denbora luz esen amatia korse bat oso estu dauketzuna? Gaur egun ez da arazo bat, ze gaur egun hori, inork ez dau eruten korse bat, eruleketzu egun baten, ez dakit, baldin badukotzu boda bat oso zer, eruleketzu ez dakit, hogei orduen, ez da arazo bat berez. Lehen hau bai izan, bai da egisa, ez dakit esan, moda bat. Bai, hori da, moda bat. Dau moda bat, dauz pertsonak gure dauela, ez dakizela esan, euren gorputza modifikau eta gerrixa gero eta estu hau eitxia, ez? Eta horrek bai dauka arazo bat, jende honek eruten dau korsiak, igual, egunero 23 ordu, eta hori aintzina bepasetan zan, ez? Azkenien horregano danak, mugiru itxoa jatzu, eta niretzako hori, gero bakoitzak ikusiko dauz itxen dagoen, ez? Niretzako hori ez da zanua, eta ez da niri guzteta jaten kortxe mundua, ez? Nadala be, osasuna arazuak edo konpontzeko be lanak behitxitzuzu. Bai, berez kortziak, beba itxen dauena da, azkenien, bizkarraz, zuzen nofan bizaren, eta gaur egun, daukoen oitxuria, fateko apur bat berutza moruen, berez ja horrekin bakarrik, bizkarreko postura hori bai zuzentzen dau. Eta, aparte, kortzietatik aparte, hemen bai itxen dana, eta hierrien bai itxen dana da, eta gainera niri asko, pertsona moruen asko aportetan da ustez, ez bakarrik profesional moruan, igual jende nausixa, etorten da sujetadoriakin problemak, ez dala heltzen atzekaldien lotzera, eta bai eukidot kasuak, igual atzekaldien itxitzen zezula sujetadoria, eta aurrekaldien zabaldu, orduan, eta gero etortzen di eskertzela, baselako ondo ibiltzen dien dela, niretako hori gozada da. Bebai, goratzen az Bartzelona ninguenien, zauen handra bat bebai, kantzerrak, minbizixa eukizaun bularrekoa, eta hor bebai, sujetadore bat espeziala inbijakon, ze, relleno espeziala biezauen, ez dakizar, eta horri bilikitzen, inutzen pare bat, eta, posposi bebai, ez, eta orduan, die gauzak bebai, hortarako, eukitxi alako txokotxo bat, eta alako gauzak inala esatea guai dau. Hainbat gauza kontauta, geraketa jakun bakarra da, jentia etortzia, erosin zalantza argibide gure dauenak, hemen zauzela, Eskoriatzan, Aranburuzabala 4 bajuan, eta gure dauenak atiak zabali daukola, ezta? Hori da, bai. Ondo ba, eskerrik asko. Zuei, mi esker.